Ikas Fabrika, ikastea sortzea den lekua. Miguel Altunan ikasteko moduak aldatzen ari gara. Horrela jaio da Ikas Fabrika, eskola barruko gure ekoizpen fabrika. Ikasleek benetako ekoizpen prozesuak esperimentatzen dituzte, eskaera jasotzen denetik produktua amaitu arte. Eskeitak ekoizteko fase guztiak ditugu. Diseinua, fabrikazioa, muntaia, kontrola eta kudeaketa. Ikas Fabrikan edozein enpresatan bezala, hainbat espezialitateko langileak behar dira. 6 ziklotako 70 ikaslek elkarrekin lan egiten dute ekoizpen prozesua aurrera eramateko. Mekatronikatik edo fabrikazio mekanikotik hasi eta administraziora zein zuzendaritzari laguntza arloetaraino. Bakoitzak bere roletik arazoak aztertzen ditu, erabakiak hartu eta irtenbideak bilatu. Lanpostuak definitu eta beharrezko teknologiak hautatu dituzte. CNC makinak, sistema automatizatuak edo robot industrialak, besteak beste. Horrela, teknologia horiek prozesuan hobetzeko eta ekoizteko modua eraldatzeko duten gaitasuna aztertzen dute. Hortik aurrera hasten da ekintza. Batzuek gurpilak muntatzen dituzte, beste batzuek eskeitaren oinarria prestatu. Pieza bakoitzak bere lekua du. Urrats bakoitza aurrekoaren araberakoa da. Benetako industria ingurune batean bezalaxe. Prozesuan zehar, lan egiteko hainbat modu probatzen dira, prozesu automatizatuekin eta beso robotikoekin. Errealitatea areagotuko teknologiak edo eragiketa bakoitzak gidatzen duten errealitate virtualeko betaurrekoak erabiltzen dituzte. Urrats bakoitza hobeto ulertzen laguntzen duten tresna digitalak hain zuzen ere. Horrela, metodoak alderatu, emaitzak aztertu eta industriaren bilakaera uler dezakete. Aldi berean, beste ikasle batzuek ekoizpena antolatzen dute, zereginak planifikatu, lantaldeak koordinatu eta datuekin egiten dute lan, prozesuak hobetzeko. Pertsonak, teknologia eta antolakuntza elkarlanean ari dira. Ikas Fabrikak ikasteko modua eraldatzen du. Hemen ikasleek prozesu industrialak ikasi ez ezik bizi ere egiten dituzte. Hainbat espezialitateko profilekin lan egiten dute eta produkzio arazo errealak aztertzen dituzte, enpresa batean gertatzen den bezala. Baina gakoa pertsonak dira, elkarrekin lan egiten, pentsatzen eta eraikitzen ikasten dutenak. Ikas Fabrika azkenean da enpresa bat simulatzea denon artean, ziklo desberdinetakoak, eta nire lana hemen da adibidez utillajeak diseinatzea edo berdiseinatzea, eta dare zona desberdinak adibidez montaje manuala edo administrazioa, eta bakoitza dauka bere lana eta denon artean itzen doblau. Yo soy de automatización y robótica. Nuestro trabajo principal fue el diseño de un programa del robot ABB, donde hicimos la puesta en marcha para realizar las ruedas de manera automática. Nik administraritzako departamentuan egiten dut lan. Gure rola izan da, lankideak organizatu, antolatu, finantzetako asuntuak eruen. Gure esperientzia bastante interesgarria izan da, porque beste arloekin harremantzia eta izan da, ez dakitxe, aberasgarrixa. Ikusi dau zelan funtzionatzen dauen tailerra eta zein dan berez realmente itzen dauen lana. Ikaskuntza benetako esperientzia bihurtzen denean, ideiak mugitzen hasten dira.